Arratsaldeon, txoriene, hemen gauz, egun bat geixau, zigor eta bisok, ez da prestatzeko prest, zelako redundantzia, ez? Prest, hau da, alegia. Hori da. Orduan, asaloriakin egin bidogu egun tematiko hau, ze justo bi errezak die asaloriakin, nik nire partez egingot asaloria esnegorrixekin. Edo, kasu honetan, xitake perretxikuekin, ze ez ditxute esnegorrixak aurkitzu, baina, zuek etxien inzeike aurkitzen dozuen perretxikuekin. Orduan, zelan egingo errezeta hau? Azteko, asaloria loratan zatitzu eta gero 15 minutuz egozi. Bitartian, esnegorixak edo perretxikuak urakin garbitzu, lehortu eta 2-3 zatitxan moztu. Gero, kasola baten tipula gorritzu eta kozinauta dauenean, koiaka bat irin, esnegorixak, perrexila eta berakatza fin ebakita. Salda gehitzu eta 30-40 minutuz kozinatu dana. Plop, plop, plop. Bitartean asalore zatitxoak irin eta arrautzetik pasa, frigitzu eta gorde. Eta bukatzeko asaloria esnegorrixekin kasolara bota, guztixa 5 minutuz nahaztu, eta jateko presoan presi apur bat gero gainetik geixau, eta jateko prest. Ona, sasoikua gainera, ja asaloriak eta ja dauzkagula gure baratzetan eta beste modu bat asaloria jateko ez dana egozita maonesarekin, bexamelarekin. Edo tomatia solan labaneri asko gustatzen jat. Baina, hau azkenean modu desberdin bat. Guk badaukabia ura irakiten, eta orduan inbideguna da, asaloriak loratan moztu. Olako, etozten die zuaitz txikitxo honeitan, ez da? Olakotan, 15 minutuz. Hau ingou, menestrarako eta erabiltzen dozun moruan, edo, nik nire etxian adibidez, menestra itxendan moruan, izaten die, barazkixak egozi, eta gero, irinetik eta arrautzetik pasa, frigitu, eta gero hori da holan frigitu eta jan. Orduan, asaloriakin berdina inbidugu. Bakizu nola ditzen da hori, ez? Ez dakitzera. Menestra 2.0. Bai? Hori jatetxetan eta... Zein da 1.0, ba? 1.0, arrautz estatuta gabe. Osa, pasatu gabe, irinetik eta hori azkenean lana, azuke, jote mazan jatetxe batzuetara, menestra aurkituko duzu, barazki guztiak egozita, gero saltza berde batekin, ero anaurkeztuta, eta 2.0 izango zen, zerba horri mamiak arrautz estatuta, asaloria bebai, 3-4 gauza, hartu eta pasatuta horra irinetik eta arrautzatik, eta ero fregituta, eta hori da 2.0. Nik etxian itxen dutenean egisa da, simplia itxen dutela, da azkenean igual alkatxofak erosi itxen ditut, eta barazkixak egozterakoan, saltze ditut kasola batera danak. Dana batera, bai. Baina, adibidez, nire amak itxen dauenean, itxen dau tomate saltxa, gero hilarrak, gero itxen dau barazki bakoitza, bere egozketa puntuakin, da gero frigitu, egisa esan da, lana daukala, gero 5 minututan jaten da, askotan izaten duzu, baina merezi dau. Bai, hori da, guk abonetan izan dut hori, azkenean hartu eta banaka, azkenean ez da berdina salorearen egozketa puntua, zenarioena, lekena, erabiltzen duzuen osagaiena, ez? Eta berez, beharko luke bakoitzak bere urarekin. Baina, era erresa, beti inaldana, dana batera sartu, gero ur hori, noski, ez bota, ur hori erabili gero salda moduan saltza egiteko, saltza berde bat izango bazan, barazki belute bat, zeratik ez, tomate saltza bat egin lagunduta, zoragarri ere. Bai, hemen daukau, asaloria jarri dugu 15 minutu egozten, eta bintxe joan bigara beste gauza batzukin. Azkenean, platera hau da, udazkeneko plater oso on bat, ze eraman zeke lanera taper vegetariano bat izango baliz moduan, da koiarako plater bat, eta sasoiekoa da, azkenean perretxikuak dauzkagu, eta asaloria. Orduan, nik perretxikuak kasu honetan, esan dotzueten moruan, ez ditut esnegorrixak aurkitzu, esnegorrixak die, guk debagoienan arrasat eta eskoriatza inguruan, deitzen jake pinutelak. Baina esnegorrixak die, honek horixak izaten dira niskalo, susto deitzen diela gazteleraz. Gure etxian da gu beti niskalo moduen ezagutzen dituz, osabak eta beti niskalotan. Bai, nik aukeratu ditut xitakeak, diela, ezagutzen die bai, perretxiko txinatarrak, edo honek Euskal Herrikoa die, benetan ze hemen ekoizten die, baina, berez, asiatik datoz. Orduan, joen bigara, momentuz, beste kasola baten, ointxatara bikotena, tipula gorritzen. Eta beharkatza. Shitakean inguruan esatea, baina nik uste dut zuetako gehieno shitakea ezagutzen duzu, munduan perretxiko jangarrietatik, txampiñoien ondoren bigarrena gehien ekoizten dana shitakea da, eta gehien konsumitzen dana,
Eta, bueno, ezaguna da, Asiako mendi epeletatik dator, eta, bueno, hori behar du, ez? Klima esea eta beroa, eta hemen horrela ekoizten da, beti zuaitz hil batetik enborretan eta ateratzen dira, eta hemen saltzen dituzte kitak gainera, holan, etxean nahi dituzue shitakeak landatu, badago, kit bat saltzen dutena, holako enborrantzeko bat etortzen da, enbor horretan sartzen dira barruan honek bere esporak ero hasia esango genuke, eta behar du hori ezetasuna eta epeltasuna, ez? Hori eskenean da nagixentzako, ez? Nagixentzako zezu joeten zara domeketan igual perretxiko bila, baina oso nagixa bazara olako kit bat erosi, egon gelan jarri da... Baina polita da, umeekin egiteko eta patria, hau polita da, ikusten duzuan prozedura, laguntzen jartzen dute, gero ikusten dute nola perretxiko ateratzen dan, gero jaso, horrekin kozinatu, eta erabilera pila badauzka, gu gaur saltza bat ingo dugu, salteatuta, arrautzan aski batean zoragarri doaz, lagungarri moduan aragiarekin, zapore ketua daukate, eta ero berezitasuna baita kolore marroi hori, gainekua dela, ez? Eta nik probau nauen, badau Bilbon taberna vegano bat, eta joan nintzen lagun vegano batekin, eta azkenean honek shitake perretxikoak daukenez elastizitate asko jartzen zauen, bueno, batzu igual, astakerixa bat pentsako jake, baina shitake a la feira. Azkenean pulpa la feira olagarroa izango bezan moruan. Orduan jaten daue patata egosixa oinarri bezala, shitake egosiak eta piperautxa gainetik. Eta zanolako plater bat. Igual perretxikoak egosiko zituzten algaren batekin itxaso saporia emoteko. Eta esan biot, etzan olagarroan bezala, baina oso plater goxua da. Bueno, bada veganoen aragi moduan bezaldu da, hemen lehuna, tofuataz hitz egiten du, shiitakea bada baita veganoen arraia ero aragia esaten da, ze proteinetan aberatza da, 8 aminoazido esentzialetatik 7 badauzka, orduan, bueno, osasuntxua da, gaina katarroan dako eta pertxikoak, orokorrean pertxikoak ona dira, negurako eta gure defentsak eta indartzeko ondo dator, shiitakea, bueno, oso ezaguna da, gaina Asian medikuntzaean asko erabiltzen dute bai, ez? Orduan ikuste dut, zapore goxua izatetik aparte, erabilera asko izatetik aparte, osasuntzua bada, are eta hobeto, eta esan dako etxian, aukera daukazue landatzeko hauek, eta, bueno, zuen shitake baratza, ero zuen shitake, ekoiztegia izatea, ez? Nik ezakit daukasun olako trukoren bat, zenik pentsatzen telebistan ja etziela olako gauzarik pasatzen, baina ointxe tipula mosten nabila negariten nabil. Eta sukaldariok ez daukagu, badaude hor, pila bat, azkenean da, zutani txikia gara, Patri, orduan badakuza arazo dukagun. Kipula gugandik oso gertu dagoela. Orduan, nahi, sukaldari altu batentzat, onak gora iristea, bere ura zailagoa da. Labana zorrotza izatea, gero ondo mostea, azkenean ur pixkat atatzen da. Truko moduan esate dute baita kipula lehenagoa, 15 minutu lehenago izozgailuan sartzen badugu, hor dagoen likido uru horri salto egiten diguna begietara, iten da apur bat izoztu moduan, ez? Orduan ez duela horren beste salto egiten. Eta bestela, holako betaurreko batzuk, jarri uretan sartzeko horreik. Baina, ez da Ni ontsa banatu inbina zapurtxo bat. Igual urrengoan ekarriko ditzu. David hemen gure zuzendari xaulan atzetik kinuak itxen, zen nahi dau urrengoan, nik uste berak erabiltzen dozkula zutani, holan berak barre batzu botatzeko eta paiaso moruan egoteko. Zelengo gunean abestu, gero Halloween egunean mozorrotu. Basoaz ezagutzen pixkanaka. Gero urrengo egunean betaurrekoa jarritikola mozteko. Zer? Ilarrak banaka arrautz estatu, irinetik eta arrautzatik. Zer lana. Ez, ilarrak ez dira egin behar. Hor bakarrik, bakizu honen zerba horri mamiak, penkak esaten dira, zerbana. Horburuak, azalorea, brokolia, holako gauzak. Ilarrak ez. Ez, ilarrak. Nire amak jartza ditzu oinarri bezala tomate saltxa, gero ilarrak, gero barazkixak, eta bueno, gero azkenian holako sofritua berakatza eta urdai espiko apurtxo batekin, eta hori da menestria gure etxean. Baina, nik menestra etxetik kanpo janoten onena, badau Bizkaialdian herri bat, Nabarniz, deitzen dana, hor Gernika inguruan, eta hor da espezialidadea edo berezitasuna daukiena da oso menestra goxua. Benetan,
Egia esan, menestra, holako tokitara da junda eta, bueno, ezarete joan berrolako 3 Michelin izarretako batera. Eta gaina gaur egun, Patri, jendea hortara doa. Osa, nahi dut esan, izan gendun sasoi bat, menestra etxean jaten genuela, ero arrain sopa etxean jaten genuela, babarrunak etxean jaten genituela, tripakiak, aragiak saltza nolan txalmasaiak eta olako gauzak. Hori gaur egun jenteak etxean, ero ez dauka denborari, bueno, denbora badauka, baina ez dauka hortan... Beste lehentasun batzu. Hori da. Ero ez daki prestatzen. Orduan, jatetxetara jendea bueltatzen ari da betiko errezetak eta dastatzera. Bai, saia ez dago hor batzuk, amama batzuk eta ama batzuk, hori ez greban jarri diez, ez daudena bere taperrekin trafikatzea Euskadetik ziar, beraz bai. Honei gatza purtxo bat botakotzagu, eta joango gara perretxikuekin. Eta zuk, bakitzu zein dan perretxiko eta onjoen arteko desberdintasuna. Ze jende askok igual ez daki. Bai, jendeak uste dau, bueno, jende askori entzuten diozu eta uste dute perretxikoa dala dauzkana. Ziko dozu bat? Bai. Hemen, betxo Monika sartu, hemen pixkat mesedez, dauzkana marratxo hauek, holan, ez? Marretan, eta onjoa dana bestia, dana daukaguna almohadilla moduko batero, ez? Hori uste dute dala ezberdintasuna. Eta ez, berez, onjoa da lur azpian dagoena, eta perretxikoa izango zen bere fruitua, ez? Gora ateratzen dana, jangarria. Eta perretxikoetan daude denak. Guk onjo moduan banatzen ditugunak, eta perretxiko moduan banatzen ditugunak, ero txampiñoi moduan, ez? Orduan, onjoa da lur azpian doana, eta hori beti egoten da hor, eta gero behar ditu, hori ezetasuna, temperatura, eta baldintza batzuk, eta gero espora bota izan besteatek, ateatzeko hor, esango zen fruitua eta gu jaten duguna, ez? Bai, eta eske nik betidanik pentsau izan dut, onjua zara boletusa, eta perretxikoa ziera beste danak, ez? Baina azkenian, gero perretxiko bakoitza dauka bere izena batzuk perretxiko arrunta, eta beste batzuk barrengorrixak, beste batzuk esnegorrixak, beste batzuk xitakeak, baina onjoa da lur azpixen dauena. Hori, eta nik hor beti, ez gibel urdina, gibel urdina tipikoa menea hartzen dan bat. Eta nahia badauka liburu bat oso oso ona dala holan perretxikoetaz, gibel urdinen familian daude 20 ero, eta ez dakit zenbat, astakeri bat. Orduan azten da, eta batzuk jangarria dira, eta beste batzuk ez, eta beste batzuk ez askotan, jendeak uste du esaten duen, hau ez da jangarria. Baina ez izatea jangarriak ez du esan nahi pozointzua dela, ze badaude batzuk pozointzua direla, baina beste batzuk ez dira jasotzen gehien bat, sukalde erojateko garaian ez daukatelako inungo interesik, ez digute ezer ematen, ez daude goxuak ez ezer, ez? Gero beste batzuk bebai medizinalak di, ez? Ze ontxe papiloman virusa sendatzeko bebai, Texaseko unibertsitate baten ikerketa bat indaue, eta aurkitzu daue bat sendatzeko virus hori, ez? Azkenean, beti ateratzen direnean honek ikerketak eta beti izaten die Texaseko unibertsitatea, Massachusettseko unibertsitatea, Illinoiseko, horakotan, ez? Beti estatu batuetako lan hiri tipikoren baten gertatzen da, baina bai, azkenean, hau ikertu daue, eta senda belar moruan erabil daike. Beraz, beitu, zatitzu ditugu gure xitakeak, holan 3 zatitan, azkenean jateko moruko dien zatizetan. Bai, tamainotan. Honek jodo, ja pipi indu denbora pasatu dago, irabaziko izkizut, ez? Oso ondo, eskerrik asko zigor. Pintxe ederra zara. Beraz, bueno, honei utziko zau apurtxo bat geixau gorritzen, eta segitxuan gehitxuko xitake perretxikoak. Bitartean, joango gara, berakatza txiki-txiki egiten, eta bueno, Patri, guk hemen daukago Basque Culinary Unibertsitatea, eta hor ere seguro, aurkikuntzak eta egiten dituztela, agian ez dute sendatuko ezer, baina gure humorea, eskenean janaria bada hori pixkat, ez? Olako toki jatetxe batera juten garena, ez da bakarrik elikadura, ez da bakarrik sabela betetzea, sabela bete aldo ogi barra batekin. Olako jatetxe hon batetara juten garen da, hor bizitzen duzun esperientzia, ez? Eta hortan buruak ere disfrutatzen du, eta hori ere osasun antzako ona da. Orduan, seguro hemen Basque Culinarin ere asmatuko dituztela gauzak, beste modu batera, sendatu, alaitu, humoria aldatzen dizkidutenak. Ziur nago baiet. Hemen azaloria induena, oztu, ez? Nukuk azkenean nahi duguna da, egosketa mostea hori edozin barazkikin, behin egosita gero, oztu inbar da, egosketa hori mostuteko, ez? Eta gero ja, ondo sukatzen danean, honek jaztauka inungo misteriorik.
irinetik, arrautzatik pasa, eta sartakin batean, oliba olioarekin, nik aukeran hori nahi dut, frijitu, eta listo. Eta menestra batean, hau egiten baduzue, etxean maiteko zaituzte. Berakatza, gure xitakeak, edo, bueno, aukeran, esne gorrixak, gibel urdinak, lehen indoguna berba, boletusak, edo gure dozuen, apur bat, perretxikoak, ez? Ez esne gorrixak gaina badauka testura berezi bat. Ni esne gorrixak gustatzen jateko, koska egiten diozunean da, erradia, Gizautarako eta niretako, niri gustokuenak pentsetak gatena gizauerako. Adibidez, igual, holan tortillatxo bat itxeko edo, nahi xautxut boletusak, onjuak, xitakiak begusatzen jat, guoketarako eta holan, salte autara dago. Baina, esne gorrixak, gizauetarako, ze hainka itxeko zunean da, aukia tekstura hau. Orduan, bueno, onjuei buruz hitz egiten dugunean, gure ezetasuna da basoen inguruan bebai inbidogu berba, ez? Eta ez dakit zu oso festivaleroa zaran, baina, bueno, badau festival bat, deitzen dela, Sarako Kobeta, eta da, iparraldean itxen dana, eta bertan joten dau urtero 2015-etik Kalakan taldiak, oso famatuak ziren Madonakin eta bere kontzertutan. Nor da Madonna, ni Kalakan ezagutzen du, baina Madonna ez da egin ordan. Madonna, neska ointxe hasi berri da, neska bat olan rubixa... Eta Kalakanekin zion publizidadia emakume honi. Eta etorri izan, estatu batzutatik, eta inobezek etzauen ezagutzen, eta batean Euskal Herrian oso ospetsua izan, ze Kalakan taldiakin kolaboratu zauen. Eta nebilezien txalaparta joten, da hau aldapeko abesti hori joten. Bai. Zu, izu abeste, lehen gunean nik abestu nien hauen, eta ointxe nik uste zuk abestu bezula, ze... Egon zien hemen, txorienen, izan genuen Kalakan taldeko partaide hoi bat, eta kontatu zizkion anekdotak, eta Madonan da zen montaia dan hori guztia, eta zenba kamioi, eta presilla horrez. Bai. Esaten dena, impresionante, batek esan zen horlako txotxolo batek. Bueno, Kalakan, baina beraien musika abestiak eta ez ditut ezagutzen, orduan, abestuko nizuko baina ez dut ezagutzen. Ezagutzen dozu, ze oso tipikoa da aldapeko sagarraren adarraren puntan. Puntaren puntan txoria zegoen, kantari, txiruliruri. Bueno, bidali eskaeraren bat, proposamenen bat, gure emailera txorien abildua eitb.eus, nola nahi dozuen, zigor hemen abesten ikustia. Ze kozinatzen badakigu, badakixela, baina igual abesten bai. Baina, hortarako urtean behin zigor juten da hor Gabonetan iten dan azkenengo, ETB egiten duena kala zoragarri horretan, abesten ateatzen da, eta hori da Euskal Herriak behar duen nedosia. Joeten zara beste programa batera abesten da, hemen zure etxian txorienen ez tozu abesten? Han ordaintzen doztie pillo bat abestiatzen da, exagera usema da, David Guetta, gero David Guetta, hori zer da, DJ-a, ez? Hori DJ-a da, nik ezagutu dut oin, hartu zalako Elena Arzakekin argazki batea. Benetan ez zozun lehendik ezagutzen, bera bestixak, bai. Ez da, gero klikatu dut olan da, entzun da, olako ema, ni olako giroetan da, nire ez olako musika salia da. Txoine, errezeta iburuz, gehitu betzat salda, hau da, oiasko salda, zigorrek egin dau, goixian goix. Oiasko eta daneti dauka horrek. Eta zurrak, da barazkixak, hau utziko dugu ordu erdiz, ero 40 minutuz, holan egosten, eta bitartian joango gara, gure azaloria arrautzetik, irinetik lehengo, eta arrautzetik pasatzen. Hau nik ikasi nauen gazteleraz, ze enakixen, ez zuek espadakizue hori ordena, zein dan lehengo irina, ogirraiatua edo arrautza, gazteleraz, zuk idazten bazu harina, H-A, gero huevo, H-U, eta gero panraiau, P-A. Orduan da... H-H-P. Ordenian da. H-A, H-U, P-A. Ordenian, iztegisa, sin más. Horako gauza bat, truko bat, zukik esteko ordena, espadakizu da, oran, izeten bazara, zukaldian hasi berrixa. Ena ez ekulen entzun, ez? Azkenean, beti iken dana, irina da, izitan da, azkenean, irinez bagenioke botako bakarrik arrautzan iten badugu, horri iten dana da, nola da, arrautza ezitzaion ondo geratuko itxatzita, ez? Orduan, irina jartzen dugun momentutik, hor ja irin geruza hortan itxatzi egiten da arrautza ondo.
Eta behin arrautza ematen badigu, eta nahi badugu urrengo geruza bat, orduan bai ogi birrindua. Guk kasu honetan bakarrik arrautz estatu imar dugu, ez dugu gero ogi birrindutik pasatuko. Ez. Hori izango zan gehiago, kroketak, ero olako... hemen. Bai, honek heitxin bihotzau apurtxo bat. Irakiten, ez? Bai. Soa. Pop. Emeki, poliki, goxo. Orduan, David Guetta ez da osula ezagutzen. Ez, esatezo, betxo, hemen... Bera bestiren bat bai. CD batzu ekarri jo. Eta ja hortik, betxo, nik ekarri jo zuzun batzuk eta nik kotxera junaz CD-era. Zuk CD-a, ni viniloak. Hori da, zu zarra guazaz ni baino viniloak entzuten dozuz, ni modernoa gaztean naiz eta CD-a. Piritxe eta porrotxain gaztia za. Da, Piritxe eta porrotxo oraindik aktibo daude. Hemen daukazu, zelan da, zein The Clash, zein egon da hor? The Clash. The Clash oso modernoa die. Honeko ino gaur egun badabiz The Clash. Ni vintage naz. Baina nik ekarri dut, zigorrek ekarri ditzu CD batzuk, nik ekarri ditut vinilo batzuk, eta bueno, hori ikusten da apur bat gure musikan estilua, ez? Komentau zeuriek. Betxo, ni hemen hasierati, gure etxean txikitatik beti lokartu ginen Xavier Lete, Mikel Lago eta Benito Lertzundi entzuten. Eta oraindik gaur egun kotxean dauzkat Benito, Xavier eta Mikel. Gero nire lehenengo 13 urtekin lehenengo kaset holan erabat traumatizatu ninduena, nik itoiz entzuten nuen, da hori jausten nuen punkia zala. Eta bapatean lehen guzua grabatu ziren La Polla Records eta Sex Pistols. Eta ni horrek egia esan nuen, ikusi nuen argia, eta nik esan, ni punkia izan nahi dut. Punki de postal, ez dut. Ni gustatzen zitzen musika, baina gero jaskeran da eritzen larrua, ez. Gero MCD, klasiko handi bat, gaina Bilboko gaztetxean gerratutakoa, hau da diskoa, nahi eta nahi ez etxean izan behar duzuena, abesti hauek dira, himnoak, benetakoak, gero guraso izan ginen, eta guraso guztie bezala, hauen CD guztiak kotxean dakizkiu, eta buruz ere. Gure zuen seme alaba berdina dire, baina CD berdina entzun alda, jarraian bata bestean, pentsa, Madrilera bidaia bat, 4 orduz ez dakizen buelta eman aldituen honak. 3-4 buelta, berdinak eta, abesten joan. Orduan zuk dakizu, Pirritxe eta Porrotxen abesti gehiago David Guettanak baino. David Guettana ez dakit bat edez, eta Pirritxe eta Porrotzen letra guztiak buruz dakizkit. Venga, zure aukera. Berriz emango zuz beste aukera bat. Eta gero hemen txorienen izan genuen aukera eskakitan taldekoak ezautzeko, eta hauek gazte, Donostiko gazte batzuk, hemen tartean Olar Salvador, txorienen bi aldiz izan duguna, eta disko hau galera asko gustatu zitzaidan, da hau nik kotxean egia esan behar da, askotan entzun dudan disko bat, baina, nire kotxean musika holako hau entzuten da. Euskal musika normalean, eta hori. Eta gero, Patriren aukeraketa. Zeran die horrek... Pasa batetik bestera da... Mobileko hori musika Spotify. Spotify-en zerrenda honola izaten da, zure playlista. Nik eske playlist desberdinek asko dauzkat. Ikusiko zue, nik ditzu dela musika influenzia, ni esatez duzte, zein da zure musika gustokuena. Eta nik, ez dakit, hor daukat, adibidez, rap musika, daukat rocka, daukat flamenko apurtxo bat, gure Rosaliakin, daukat musika influenzia desberdin asko. Orduan, danetatik gustatzen jarri. Gure Rosalia, Zaldibarkoa da, izan hona zabal, o Zaldikoa. Neria, gure laguna. Ni pentsa Euskaldun nazala. Katalana da, baina bai, asento, egualdeko asentua jarten da, baina bera katalana da. Beito. Bai, beraz, daukat hemendik. Pasa. Bai, Rosalia, hemen aurra badode kontuz titiak ikusten dieta, Bueno, mutil, eske... Ez ikusten, ez da pota. Eske antiguo. Hemen daukau gure Rosalia, geuria, Zaldibarrekoa, eta bere malamente... vinilua da, hau, asko gustatzen kat. Los chicos del maíz, hau ja beste estilo bada, honek ez dakase ikusirik horrekin. Bai, ezke da, guztiz desberdina. Orduan daukat Los chicos del maíz, bai, asko gustatzen jat. Hemen dago abesti bat, Un bolero en Berlin, gomendatzen dut zuegu. Observa, hau ez da gizor da. Hau da Led Zeppelin. Led Zeppelin, boa. Bai. Tanina sarra, claro, vale, oso. Bueno, mutil. Hau igual, maiatzak lau dala Star Warsen eguna, holan, urteko eguna, igual jarriko, ez jakun erbidez, igual jarribiko bolako Star Warsen errezetaren bat, edo. Bai, hau da, pelikulako, banda sonora. Bai, musika ikusteko zelako gauza desberdinak entzute ditzu da. Hombre, Extremoduro ondo, Extremoduro onartzen du, bale. Extremoduro abesti hon batzu dauzka. Ez que benetan, pazientzia aukibidot mutil honekin, Disko da brutala. Hau ere nik etxema duka.
Bai. Baina CD-an, probatu zu, CD-a dira olako gauza, honek, sartzen duzu holan, eta bera bakarrik, ez da jostorratza ibili behar, sartzen, oso komodak. Gaina nik, kao, zu gidatu, ez dago zu kotxerik, orduan, ez tozu behar olako. Nik musika entzuten dut, gauza bat, aizi aldirako. Orduan, platerak ingoiaz, hemen dauzkagu gure azalore loratsuak ja egositxa, eta pasako ditugu. Igual jarriko olixo apurtxo bat geixau, eta pasako ditugu irinetik eta arrautzetik. Orduan, hemen, erresta hau bai oso fleksiblia da, etxian aukitzen bozue, ez dakit, beste barazkiren bada guruzue jartzia, honek dan admititzen dago, ez da? Bai, izazan saltza honen, perretxiko saltza batek danetik onartzen dago. Orduan, azaloria. Lehengo irinetik. Piskatiko kotzutau. Bai. Gero, arrautzetik, igual atara bizardezka, zolan ez ditxutolan eskuak asko zikinduko. Hori da. Hemen. Eta hau, bueno, beraie bakarrik, hemen nahi bauzue jolastu, oso politia geratzen da baita, egin alduzuena da, arrautza horri, tempura modu egiten da, arrautza horri botatzen badiozu txipiroien tinta pixkat, kolore aldatzen diogu, itxaso zapore pixkat emango dio, eta da pixka puntazo, ez da beltza geratuko, noski? Tempuran egiten badugu nahiko beltza geratzen da, eta koska egiten diozunean politia da zeta. Kanpotik beltza eta ero barrutik azalorean zurixak ikusten da. Eta hemen egin aldoguna da, nahi izan eskero hartu eta espezia ezberdinekin jolastu. Irin horretara bota piperrautza pixkat, nahi duguna, eta zaporea aldatu egiten da. Hori, basauen, Donostiko alde zarrian, basauen leku bat, nun jartzen zauen errabak beltzak. Bai, a fuego negro. Hori da. Eta hori Black Black Rabat. Eta nik ikusi nahi lehenko aldiz hori, pentsa jaten, gauza bat. Hori txorienen indogu errezeta hori. Black Rabat. Puntazo bada. Sartu gure webunian eta ikusi. Bai, azkenean iten dutena da, nahiko biurriak ziren, hauek. Eta iten zutena da, txipiroiak tintan, errezetan normal iten zuten, eta gero, saltza pixkat kendu eta birrindu iten zuten hori. Gero, legunean erabiltzen dituen aroak donuntzak egiteko molde horiek, molde horietan sartu ore hori, txipiroia ziela, ore hori sartu hor, eta gero izozgailua sartzen zuten. Eta gero zerbitzatzeko eskatzen zutenean jendeak, ite zuten, olako tempura batetik pasatzen zituzten, frijitu, eta listo, orduan barrukoa urtu egiten zen, eta geneukan, olako txipiroiak saltzan krematxu bat barruan, eta geruzak urruskari bat kanpoan da. Puntazo bat. Nik hori joan nintzen aurreko aldixen, itzen zaien zeia itxita dauleku hori. Bai. Eta itzen zauen kafesnia balitz moruan, gaietatxo batzukit, eta zan salda bat moiejekin. Bueno, gure azaloria badau, jadana frigitxu dugu, eta gainera, igual nebak berriz botatzen da bronka, ze berriz apurtuta rautza bolian, ontzixan. Ikasten, jongo ikasten pate. Gutxinaka. Hemen, oin, odarreko horrezaten dana, egon gara itzeiten patritani, bueno, bai, afo negro ezin dozue bisitatu, baina Edort Alamo, bertako sukaldaria, arrean, Santa Cruz de Campezon, Campezun daukazu parkatu, eta bere sukaldaritza gozatzeko aukera daukazu, gainera, aurten ere irabazi du, eman diote uste dute Repsol. Ez Michelin sarra ez dauka? Ustot? Repsolen eguzkia badaki, seguru. Hori bai. Ez gene, justo nire koñate egon zan Gabon honetan, baskaltzen, enpresakin eta hori komentau zen oso gustora da oso ondo egon zala. Berez da oso gondarrisa eta kotiatzen egon nintzen, eta bai. Gainera, Edortak, nik ezagutu nahi indala urte pila bat, konferentzia baten, eta zaukan tatuaje bat, koiara batena, edo sukaldaritza koiara batena, edo ez dakit zer, eta ez dakit hilda bat zaukan edo ez, baina horren oroitzapena dauka da, nik igual hilda bat itxen dute menu bai. Kopisa hain bihotz. Bueno, hemen txak dauko gure azaloria, ja frigitxuta. Hau bai, holan jan leike edo saltxaren baten, holan maonesiakin, edo saltxa pikanteren batekin. Nik etxian egiten dudanean, erdiak ez dira lapikora iristen. Bai, ez da, hemen... Einala bizio da. Ez que zigor, grabatzen gabizelako, bestela hemen gure sukaldeko arraitoitxuak, hemen egongo ziren jaten da jaten. Seguro baietz. Orduan, behitxu, hau gure gizaua egonda murrizten, gutxinaka, eta ikusten duzu zelako testuria daukan, holan potolo txua. Gorputz hartu du. Gorputz hartu dau. Orduan, honei gehituko zau gure azalorian loratxuak, utziko zau 5 minutu, zaporiak nahastekota, eta gero zerbitzatuko dugu perrexia pulba gehitxaukin.
Orduan, zu festivaleroa zara, ez dakit zarako festivalien egon zara, baina ez. Enez, egon, sekula ez du olako festivalen. Pegaten gatzu holan joatia atortxu rockera edo olako gauza batera. Lehen alako bat, lehen eitzen zien, baina nik festivala sekul ez dio ditu, festivalak gaur egungo, da, lehen hori eitzen zien, noizean behin baina antolatzen ziela, kontzertu, ez dakit tokbi, olako karpa handi batean, 4-5 talde ezberdin, baina festivala horri zitzaion, ditzen, kontzertuak, dauz kontzertuak, ez dakit nun, da pon, eta juten ginean, ona kontzertutara, noski joan izan garela. Bez, ez ara Donostiko Kutxa Kultur Festivalian edo BBK Lifeen edo egon? Ez horrek harrapatu naute ja guraso naizela eta... Nik gurasunean umiek zainduko zu da Juan Saitxara, segure Euskal Herriko festivalak oso onak die. Hori danak grabauta geratu da hor. Maialen, apunta, a ber, nola jomar gara. Laurok, Ez, bi terremotuak itxikotzu, lasai, onderak utzikia da. Ez zara espertuko, ikusuko zondo pasatuko. Hori da, emangotze zoze jaten eta zue joan bikotiakin kontzertura da disfrutau ze hori hemengo festivalak oso ondo dauz. Abixo bat. Diru gehiago gastatuko zuzu nere semei jaten ematen guk festivalean sarrerekin baino. Pentsa zema jaten duten. Moldatuko naz. Hemen daukau perrexila eta hau enplataturako erabiliko dugu. Beraz, bueno, hau plater sakonian leike ze azkenian basaldatxua dauka eta koiarakin jateko aproposa da, baina bestela be, sardeskakin, saloria mosteko eta holan. Orduan, behitu zelako salda potolotxua garatu dan. Ui. Itxura oso ona dauka horrek. Bai. Eta, bueno, zu zara aditua, ez duizugo galdetu, festivaletara juten zara? Nik nahi xaut kontzertutara joatia, talde batena? Talde baten kontzertura joatia gustaten bajat. Eta festivale sale oso haundisa ez naz, baina aurten adibidez egonaz BBK Lifeen, eta bueno, noixen behi joaten naz. Egon nintzen 2011an, hau da nire trauma pertsonala, egon nintzen 2011an zeni oso salia nintzen Amy Winehousena. Ez dute vinilo ekarri, baina dauzkat bere vinilo pare bat. Eta oso fana nintzen, eta orduan 2011ako BBK Lifera etortzekoa esan, baina azte balden hau, irin zan. Eta ja, ez da sekula ikusiko, baina, bueno, Spotifyenet eta vinilotan eta bere zenetan, entzun neike. Beraz, bai, bueno, noixian behin. Ez, esaten izut, nire semeekin daiatuko zaenez, gomendatzeko nora jun, bikota eta biok. Gomendatuko zuet, bai. Bai, a ber, bat. Bitu, honei perrexila botako zau, zuen, ez dakit zure umie hau ingotzeten edo, holan, hau ere, jango lukete. Bai, lasai, gureak ez dira horren makarroiak eta xolomoana, ez. Eta hemen dau, gure azaloria perretxikuekin, gure gisatua, hau saldatxuakin, salda berua, perretxikuak eta azalore frigitua. Beraz, bueno, nik ingot apur bat zatitxu, erdi bana itxeko. Tamainoan, aurra saltzeko modukoa. Azalera, bueno, orduan, txikitxua haua, gero perretxikotxo bat, eta igual koiarakin ingo dana? Edo? No, aukera, bai. Ez? Ekusten dut. Venga. Hori bai. Duela minutu bat irakiten zegoen. Patrizi? Ingotzau putz. Patri, oso beroa dago, Gu bagenukan hemen kolaboratzaile bat. Mendi besarka da Javier Agirre. Zen gauza plater bero sartu dute dituen hauan. Azto potroa. Javier zugatik. Eta Patrik saioaren hasieran esan duen bezala, gaur azalore inguruan jungo da gure txorien, eta ingo duen errezeta hoxe izango da, azalore krema ketu bat piperrautz ogiarekin. Hoi da. Zerbait benetan oso erraza, ogia ez dugu ingo ogia, Oina azalduko izugu zer imar dugu, baina erraza da. Ingo duna, lehenko azalorea eta patata egosten jarriko ditugu. Behin, egosita dela, esne gaina botako diogu, eta birrindu ingo dugu. Krema eginda. Eta piperrautza ogia egiteko, erresa, nahaztuko ditugu piperrautza, oliba, baratxuria, ontzi batetan, birrindu, ogia xerra finetan moztu, igurtzi likido honekin, eta labean sartuko dugu 10 minutu, txigortu arte. Biak aurkeztu, eta listo. Zerako itxura hona, beraz, osagai bat, baina bi errezta desberdin. Bai, eta hori bai, ez dut esan, oliba olio ketua botako diogu gero. Etxo esango zein honek. Hau,
kremari gero, birrintzen nagoen bitartean, da honek emongo Zelako dio, goxua. puntu berezi bat, eta benetan, barazkientzako eta menestrandako da oliba hau oso ondo da. Beitu. Orduan, ura hor, eta, hau, moztuko dugu txigora bera, berdin da, Hemen eta ekarri gozin bat dut, dugu. barkatu Sigor, baina... Bota. Ekarri dut, ze badakizu asaloria daukala zuntza eta sufre konposatu asko, eta gero, sartzen gatzu holan, gasak, eta orduan ekarri dut infusio pare bat, gero programan ostian edateko, ze asaloria jan, eta hori, sabelentzako potentia da, esan daike. Beraz, bueno, hori. Kuminoa, bai, espezie moduan erabili alda, gero honi botezkero kuminoak laguntzen du horre. Digestio itera. Bai, herrialde arabiarretan da, kumino horren beste erabiltzen dute, horrelako txitxirioekin da, horrelako lekalekin da, izeak eta ekiditeko. Zaporea emateaz gain, baita ingo diguna da, digestioan lagundu. Hori da. Kontu bat, Patri, normalean bakizu patatak eta kreskatu egiten ditugu porru patatak eta horrelakoak egiteko. Kasu honetan guk ez dugu nahi hemen guri bere almidoia botatzea, beraz ingo duna, laukita moztu, eta hone beharko ditu 15-20 minutu egosten. Behin egositakoan, iragazi, ur pixka gordeko dute hemendik, ero salda pixka bestela, eta bitxizua bat izango gasa moduan. Esne gaina, gordini botako zu, hotzean, eta errezeta da, jan alduzue, hotza, ero beroa. Udarrako ere, ero izoz gaiuan gorde eta ero balio digu. Ezkenean, asaloria, ointxe gaur egun osoan, urte osoan daukagu gure fruta dendatan eta, baina berez sasoirik onena, izaten da, ointxe horregatxik guk aukeratu dugu, gaur egungo gaur moruko egun bat, asaloria itxeko, ezkenean iraietik urtarrilera doia denboraldixa, eta da sasoirik onena, ez? Asaloria jateko. Bere puntuan. Nik agoraten naz, badukat anekdota bat asaloriaekin zezartu jaten, bakit ez dala holan igual osagai bat kapritxo moruan jaten dozuna, ez? Baina ez dakit konfinamendu garaian, izango zen apirila edo maiatza, da sartu jaten asaloria jateko guria. Eta joen nintzen fruta dendara, eta Instagramen jarri nauen meme bilakatu zen nire kontuan, eta 5 euro kobrau zuztien asalore holan txiki baten gatik. Asalore bat 5 euro? Bai. Eta da, benetan, inoiz ordaino duten presiorik handixena, eta bai, ez dakit izango zen, justo momentuan ez zauzelako asalorerik, edo ikusi zituztien holan tuntuna urpegisa, edo ez dakizegatik, baina 5 euro kobrau zuztien, da, bai. Egun hortan, erosi bazen duen asalorea, eta komuneko papela izango zen, bueno, 50 euro, ero aurkitu ez, komuneko... Hauzoko aberatxa. Goratzen zen, jende erotu zen horrekin, Ni goratzen jendian zenbat komuneko papela dana gero, ez? Bai, hori presixoz, normal zauen, zan saia, aurkitzeko saia. Baina, bueno. Gaur egun, ze garestia da komuneko. Hemendik deialdi bat, zehati da hain garestia komuneko papela. Atzo erosin nituen 12 rollo, eta ez daiz, 6, 10 euro, ez daiz, zema balio da. 8, 10 euro, 12 rollo? Pasada bat. Ez ezin urrezkoak edo. Ez dakit, doble kapa. Horre geruza doblia, ba, espada, horre gero bestatzien. Eta xoa. Txorineko markesa. Gozo. Ez dakit, nik 2 edo 3 euro ordaintze ditut, ez dakit. Gero pasakotzu ze supermerkatuta. Ez dakit. Ez dakit, ni hain merke, ni gaina, desente, iruditzen zait garestia dela, ez dakit. Agian, komuneko papera lortzeko behar da, ez dakit, prozesua garestia da hori lortzeko, ero ez dakit nola izango. Ari dau, hobeto, gastatzea asalorian, ogixan, ogion baten, barazkion batzutan, eta gure ekoizlien janaritan, ez azkenien. Bueno, Patri, hemen, baratzuri atal, erdia bota berri, baina oso. Venga. 20 gramo piperrautz, gozoa kasu hontan. Pikantea da, uste dut egun batzu ja mazke gora pikanteakin, eta gaur gozoa utziko du, bale? Gero, bestalde batetik. Oliba, 80 gramo. Eta hoingo du dena birrindu. Eta honekin, igurtziko ditugu gure ogitxo hauen. Eta honek labea 200 gradutan daukat, eta boixe, 10 minutu ere barko ditu labean. Ez da, holan, ikusten duzu, erreza, kopa batean ero atara alduzue, ogia geroan sartuta, nahi duzu modua, baina sarrerako moduan ero polita izan da eta goxua, Azkenian,
propietate pila bat dauzka asaloriak, ez? Dauzka basuntz dietetikoan iturri oso ona da, dauka bai propietate ur asko dauka, azkenean, eta dauka propietate diuretiko asko, bebai, ez? Eta elikagai osasuntxua da. Beraz, eingo ditugu, bi errezeta honetaz aparte, eingo ditugu beste hainbeste, baina, bueno, bestela, alditxuzue bidali bazuen proposamenak txoriene abildua eitb.eusera eta ingo ditugu. Eukitzen bauzue hola nasaloriakin errezetaren bat, errezetak kutxunen bat, gurekin nahi dozuela konpartiru, egongo gara entzuteko prest. Eta beti esaten duguna, behin labea piztuta daukagula errezeta goiteko, asaloria labean erreta ere oso goxua geratzen da, usainik ez du botatzen, ze hemen zuek ez duzu usaintzen, baina guk askotan esan du, ze usain gozoa daukau. Asaloraren usaina ez da munduko usainik gozoena, baina asalorearen badaukau gaur hemen, eta labean egiten baduzue, ez du horrelako usainik botatzen. Orduan, labea piztuta daukagunez, ogi hau egiteko, daukazue beste aprobetxatu, eta intzazue bertan asalori arreta. Eta nik iten duena, holako paper gainean, asalore loreak atatzen ditu, lehenpatek atatzen dituen moduan, eta horiek ondo egiten ditut, nahi duzuen espeziekin, piperraz pixkatekin, kumino pixkatekin, oliba olio txorrota eta gatza eta piper beltza, eta labean, nik 25 minutu sartzen ditut, unda 80 gradutan, eta oso goxua benetan geratzen dela, probatu, eta oliba beltz batzuekin bebai, da, beste modu bat, jateko, bai. Eta hau, oin, labera, 10 minutu, hori, egosten hemen beste 10 minutu, eta zeituan plater aleanta. Lagunok, ogia txigortuta, gure azalore eta patatak egosita, eta orain, esne gaina, da 50 gramo erolan gutxi gora bera, piper beltza, eta zeu ospatzera gatoz, hemen daukagu, ematen dau, kosmopolitan bat edan bidogula, hemen zerbitzatuko zu orduan. Hemen, lante. Azke doktoria gara txorienen, Eta hau, ingo du, inbirrindu, pure antzeko bat. Hemen gordetu ez bada, lodieraren arabera ez bota ura, gozketakoa, ero salda bat badukazue, salda bat erabili, eta orduan jun ikusten, nik krema bat nahi dut. Orduan krema bat beti lodixiagoa izan behar du, bexamel baten antzekoa, jungo gara jolazten, iskat lodierarekin, eta zerbitzatzeko garaian, erreza, hau, hor atarako du, pixkat sartuko dio bolako ogitxo bat, eta gero, jetua denez gure krema, aukera dago, hemen nahi izan ezkero hemen olioa bota aldiogu, baina ingo duena da... Apurtxoa gainetik, ez da? Hor bertan gainean kopatxoa nola marrotxoa botako dugu eta listo. Azkenean, alternatiba ona da, barazkixak jateko jendeak ez dauka oitxurarik, edo jende askok esaten dau, ez jat asaloria gustatzen edo ez jat barazkixak gustatzen, baina era desberdin asko dauz, eta programa honetan argi geratu da, egin leikela asaloria frigitxuta da gizauta perretxiko batzukin, edo krema ketu honekin, azkenean oso ogi berezixakin, ez? Eta aukerak hor dauz. Zuek jarraitu, abildua txoriene Instagramen, eta hor aukiko zue askoz be aukera gehiago. Behitu, bexamel antzerakoa. Askoko bai, nik irakurrita daukat interneten eta jendeak bexamel antzera, bexamela ez dagoenian gura jatia, jaten dagoela igual, hau ez, asalorian kremia gainetik, eta hori itxen dagoela laban, eta bueno, ez dakit oso antzerakoa geratzen da, baina azkenean intxaur muskatuakin eta emate dutza bexamel txaporia, eta bueno, itxen dau horren efektua edo. Piteli, nik hau esango nuke bexamel bat baino goxuago dagoela, eta krematxoagoa eta dena. Nik benetan oso goxua dagoela, Probatzeko desiatzen nauz, bexamela asko gustatzen gat, beraz, esaten moztazu hau, bexamela baino goxuago dagoela, honi botatzen dio. Gazta pixka botatzeko aukera eukin dugu, honi, nahi izan ezkero gazta pixka botal genio, baina. Eta hain kopatxo batean. Eta esan dako, hau, oskailuan sartu, eta hotzean ere jateko aukera badukazu, rezeta berdina. Jak. Baina, bueno, egungo eguraldiarekin, ikuste dut, hobeto ateatzen dela, epelean jatea. Azkenean bota diote, ketu pixkat, eta pirrindu dut. Baina, bueno. Eta oin, gure
Ogi. Txu bat? Pentxe txintxin, ez? Txintxin, goiarakin, noski. Goiarakin. Zetuzten igual edan inbiginula. Ez. Hau janin da. Udazkenagatik eta udazkeneko elikagaixengatik. A ber, ziritzen zaiz. Bexamel sale hori. Oso keramatxo eratzen dara. Bai. Ostras, hau ez da euskako taldea eman bire. Etxera, ez? Eta perrakarri zugan? Bai, gaur bai. Bueno, bala, honi bunok. Honekin bukatu dira gaurko errezetak. Eskerrik asko horregotearren. Eta... Bixar gauz. Muxu. Atzaldeon.